Hemen ikusentzuren artean zenbait bazkide ditugu, baditugu ejerako presidentea, eta urtero bezala hemen lehengo urteko urtearen memoria egingo dugu. Ez ditugu datu gehiegi emango, baina, zeo zer erresago nahi dizugu jarri zuei. 2013ko memoria interneten aurkitu dezakezue, deskargatzeko FAPAeko web horrian, lehen urteko datu guztiekin. Badirudi interesgarriagoa dela egiten ari garenari buruz hitz egitea. Dagoeneko eskerrak eman dizkiogu, baina berriro nahi dugu egin Rebordinosi. Eskerrak eman nahi dizkiogu. Berari esker, Espainiako zinema industria oso garrantzitsua da. Hemen Espainiako zinea dugu, sekzio guztietan. Hemen zinemaldian ikusiko ditugun pelikularen 40 baino gehiago Espainiako produkzioak dira. 15 film espainiar ditugu, Zabaltegi sekzio ofizial eta zuzendari berrien atalean. Beraz, esan bazala, 40 baino film gehiago hemengo filmak izango dira. Beraz, pentsatzen dut bide honean gaudela. Beste datu bat eman nahi dizuet, interesgarria izan ohi dena. Nola dijoa 2014 urtea? Beno. 2014ko 21 iraian 4,6ko merkatu kuota dugu. Orain arte izan den altuena. Barkatu, 24,6. Uste dugu 25era iritsi gaitezkela. Oraindikan zenbait pelikula presentatu behar dira, batzuk hemen zinemaldian presentatzen ari dira. Uste dugu 2014aren bukaeran 25 baino gehiago izango dugula. Uste dugu egon diren mozketak eta gero oso zenbaki ona dela. Pelikulen aurrekontua 3,9 milioi eurokoa izan ohi zen, batez besteko aurrekontua. Eta 1,4 milioira jetxi da orain. Hala ere, garrantzitsua da zinemaldiaren papera hemen eta saiatuko gera 25eko zifrarekin amaitzen. La Isla Minima filma larun batean estrainatu zen hemen Torrente 5 ere dugu, Mortadelo y Filemón, eta hainbat film zinemaldian aurkitzen diren adibidez Loreak. Lasai Zabala eta Loreak urriaren amaieran estrainatuko dira eta hoiei esker espero dugu 25era iristea. Hau da dena nere partez, Ramon Koloni pasako diot hitza. Mi esker, Jose. Benetan pozgarria da FAPAeko presidente ordea hemen izatea gurekin presentatuz. Bi Euskal Herriko ekoizpenetxetako presidente nagusiak ere dira. Lasai Zabala bere produkzio bat izan da, bere ekoizpen bat izan da, eta gomendatzen dizuet hau ikustea. Nik aukera izan nuen pelikula hau ikusteko eta espero dut arrakasta izatea etorkizunean eta 25era iristea. Badago Espainia eta Argentinako koprodukzio bat, Relatos Salvajes izena duena. Argentinan aspalditik ondo funtzionatzen du, arrakasta handia izaten ari da. Seguruenik hemen ere berdina gertatuko da. Lehen, La Isla Minima filma aipatu dugu. Ez dut horri buruz asko hitz egin nahi, film horri buruzko kritikak irakurri ditzakezuelako periodikoetan eta beste hainbat tokitan. Torrente
45 barkatu, Mortadelo y Filemón, Lasai Zabala, Los Relatos Salvajes, eta hainbat izenburu gehiago ditugu. Honekin zer esan nahi dut? Niretzako oso garrantzitsua den gauza bat esan nahi dizuet. Dakizuenez, Fapaek bitan agertzen da Donostiako zinemaldian behin, eta ere Malagako zinemaldian. Hemen Espainiako filmeari buruz hitz egiten dugu bat eta zine industriaren ikuspegi politikoa aipatzen dugu aldi honetan. Oso pozik nago hemen formatu aldaketa bat egon delako. Ikusi duzuenez, Televisión Española ez dago hemen, ondoren azalduko dizuegu zergatia. Ikusiko duzue, lasai. Horri esker, ekoizleen pluralitateari buruz kontura gaitezke. Euskaldunak ditugu baita ere Katalunia probaren bidez. Jose Antonio Félez, AEC-ko presidentea da. Ez daude hemen, ezin izan dutelako, baina beraiek soilik zine ekoizleen elkartean egiten du lan Fapaeren barruan. Pluralitate asko dugu eta gauzak ikusteko ikuspuntu desberdinak. Baina zerbait esan nahi dugu, zuzenean. Gu benetan pozik gaude Espainiako filmearen egoerarekin. Agian pentsatuko duzue erotuta nagoela. Ez naizela konturatzen zer gertatzen den, batzuetan esaten dut oso ondo gaudela eta beste egunetan esaten dut arazo gainezka gaudela. Hau argitu nahi dut. Zinea aretoetan ikusten dugu eta baita pantailetan. Kriterio hori pixkanaka aldatzen joan behar gara. Ekoizleek sortzaileekin egiten dituzte historia batzuk Espainian eta kanpoan. Eta historia horiek aretoetan ikusten dira, baina ikusten dira ere pantailetan, telebistaren bidez, video on demandi esker, azken finean sistema asko eta asko daude entretenimendua aurkitzeko eta zineaz gozatzeko. Zer lortu dugu? Batzuentzako zine komertziala deiturikoa. Nik herri zinema deitzen diot. Herri zinea ez du esan nahi ez da zine txarra. Adibidez, La Isla Minima. Larun batean ikusi genuen filma. Kalitate handiko filma da. Eta herri zinea izan nahi duena. Eta ongi etorria eman behar diogu. Baina El Niño, 8 apellidos vascos, eta hainbat izenburu ere herri zinema dira. Lortu dugu herri zinema bat egotea. Lortu dugu Espainiako ikusentzule guztiek ikustea ekoizten dugun zinema. Ja espainolada deitzen genien izenburu horiek ja kendu egin ditugu. Gaur egun herri zinema da. Enrique Cerezo ikusten dut hemen ekoizlea da. Berari esker, Las Brujas de Zugarramurdi pelikula ikusi ahal izan genuen lehengo urtean eta berak karrera oso luzea du beste herrialdeetan. Espainiako herri zinema berriro ikusentzuleak aurkitu ditu. Eta hori benetan oso gauza positiboa da. Baina, esan behar dugu, ez du lortu beste zinema motei kalte egiten baizik eta konpaginatu egiten dira batera doaz. Badago Katalunian film bat 10.000 kilometros izena duena. Orain erakusten ari dira, Estatu Batuetan estrenatu zen. Pelikula mota hauek beste idazmen mota bat aurkitzen dute eta beste ikusentzule mota bat bilatzen saiatzen dira.
batzutan, agintariek esaten dute, zergatik ez dugu soilik herri zinema egiten? Beno, adibidez, Pedro Almodóvar gaur egun zergaitik da arrakastatsua, zergaitik da ospetsua? Zinemaldi hontan, Pepi Luzi Boom, ni esker, hemen estrainatu zena. Herri zinema izateko, lehendik eta behin, beste lan egiteko modu hori landu behar da. Emilio Martínez Lasa ikusi nuen atzo Maria Cristinako hotelean. Las palabras de Max Elias Kerejetaren pelikula ekoiztu zuen. Film oso gogorra zen. Baina pelikula honek ez zuen bat zerikusirik 8 apellidos vascos filmarekin. Biak estilo oso desberdina zuten. Beraz guk, argi esaten dugu, oso pozik gaude zinemaren egoerarekin. Eta are gehiago, ondo dijoalako. Adibidez, irakurtzen dugu zine kongresu bat egin behar dela, baina bai, zerri buruz hitz egiteko hori pentsatu behar dugu. Zinea bere ikusentzuleen harremanerakiko ondo dijoa. Gaizki dijoana zinaren industria da, eta hori beste kontu bat da. Zergaitik dijoa gaizki gauza asko ez direlako betetzen. Noiz behinka, historia on batzuk ditugu, hori bai. Zein da berri on bat, adibidez? Beno, ondorengoa. Sententzia bat egonda, kopia pribatuaren kontua Bruselasera eramateko. Auzitegi Gorenetik ateratako sententzia. Hasieran, hori txorakeri bat iruditzen zitzaigun. Mariano Rajoyren gobernuak erabaki zuen lehenetako gauza izan zen sistema berritzaile bat sortzea Europan. Horrek ez ditu ziurtatzen titularren eskubideak. Horrek esan nahi du, beste herrialdeekin konparatuz, ez zutela eskubidea dirua jasotzeko. Hori izan zen Rajoyren lehenetariko erabaki bat. DVD-en grabaketa eta grabazio ekipoei kenduko zien diru hori. Zer gertatu zen honen ondorioz? Espainiako ekoizleei 115 milioi diru ematen ziguten eta 115 milioi horiek oso utilak ziren. Eta momentu batean gobernuak erabaki zuen 115etik 5 milioira pasako zutela. Legea harik eta izugarriagoa zen. Zergaitik? Zeren eta legeak diru hori kobratzen zuten pertsonei, adibidez, DVD-a sortzen duten, reproduziaiak sortzen dituzten diru hoiei dirua eskatu ordez, herritarrek pagatu behar zutela kanon hori estatuaren aurrekontuen bidez. Ekipo horiek fabrikatzen zituztenek DVD-en prezioa jaitsi zituzten, ekipoen prezioa jaitsi zituzten, ez, azken finean diru kopuru garrantzitsu bat oparitu genien eta inpostu bat, zerga bat jarri genien herritarrei 5 milioi eurokoa. Auzitegi Gorenaren aurrean, Mariano Rajoyk erabaki du Bruselasek, hau da, Estrasburgok erabaki behar duela zer egin behar den. Ea legeak zer esaten duen, ondoren guk lege hori aplikatzeko. Eta Bruselaseko legeak, Europako legea ez dator bat Espainiako legearekin. Hori guretzako berri on bat da, eta oso pozik gaude.
Oraindikan urte bat dugu tramiteak egiteko, baina guretzako berri on bat da. Zergaitik da berri on bat? Ba, ondorengoagatik, eta nire bigarren puntua da. En muchas ocasiones, sin ir más lejos. Lege hori askotan entzuten diogu gobernuari. Adibidez, Kataluniako gobernuari erreferendumari egiten diot orain aipu. Legeak betetzeko dira, esaten du gobernuak, eta nik esaten dut noski, betetzeko dira, baino danak bete behar dira, ez soilik batzuk. Eta lege bete beharko lirateken lege hoien artean, ekoizleei, ikusentzunezko ekoizleei, eman beharreko laguntzak, diru laguntzak ere hor daude. Aurten, 2014ko martxoan, kobratu behar izan genituen diru laguntzak. Ze diru laguntza 2012an estrenatu eta ekoitzi ziren filmak diru laguntzak kobratu behar genituen. Honek zesan nahi du, ekoizleak 2010an ja hasi zela dirua gastatzen. Atzerapen bat baldin badago, diru irabaziak jaisten dira, atzerapen hori berfinantzatu behar delako. Atzo astelena dekretua atera zen, Kulturako Ministerioak atera zuena. Esan zuten, diru laguntza horiek pagatuko zituztela eta nola pagatuko zituzten. Guk arazo bat dugu eta argi esan behar dugu. Gure industria eta administrazioaren arazo bat da. Zein da arazo larriena? 38-39 milioi pagatu behar ziren, hasiera batean. Gobernuak zeukan aurreikusita 0 pagatu behar zuela. Kulturako Ministerioak, Estatu Sekretarioak, Haziendak eta presidente ohiak esfortzu handi bat egin dute eta 32 milioi agertu dira. 6 falta dira oraindik. Konpromisoa dugu gobernuaren partetik falta den diruak guk bilatu behar dugula. Baina ez digute garantizatu 6 milioietara iritsiko direnak. Azkenean 6 milioi behar dira bukatzeko ordainketa horiek. Behintzat, berri honak 32 milioi ditugu, gobernuak aurkitu ditu proiektu berezien bidez. Eskerrak eman nahi diogu Haziendari horregatik, ogasunari. Baina, oraindikan, 5-6 milioi behar dira eta aurkitu behar ditugu. Beharrezkoak dira. Zergaitik, ez bada lortzen oso arazo larriak sortzen direlako. Adibidez, banku batek gure pelikulak finantzatzen du. Eta ez dut uste, banku horrek jarraituko duenik gu finantzatzen, oinarrietako batek esaten badu atzera joaten dela ez dagoelako diru nahikorik. Horrek gainera beste erakundeek hartutako erabakiei eragingo die. Arazo hori beraz konpondu behar dugu. Kulturako Ministerioarekin harreman oso ona dugu oraintxe bertan. Esan beharra dago hori, baina kontuan izan behar dugu arazoa ez dela guztiz konpondu. Ia bukatu dugu, ia konpondu dugu guztiz. Baina, hala ere, eskatu nahi nioke mesedez Espainiako Kultura Ministerioari arazo hori konpontzen saiatzea. Beste puntu bat ondo goazena aurkezten duena. Kulturako ministroari esan diogu ondorengoa. Ja nazkatuta gaude, zor diguten dirua behin eta berriro eskatuz egotea. Gure lana
da ekoiztea. Aurrera ateatzea sistema. Gure lana ez da dirua eskatzen eta eskatzen joatea. Nola konpontzen dugu arazo hori? Lehen urteko dirua ordainduz alde batetik eta bestetik sistema berria aurrera eramatea. Konbentzio mistoan zenbait argibide eta akordio lortu genituen eta nahi dugu diru hori aurrez ordaintzea. Zergaitik? Ogasuneko ministerioak arazoak ditu duela 3 urteko pelikulen dirulaguntzak emateko. Beste Europako herrialdetan arazo hori ez da existitzen, baina gurean oraindik arazo hori dago. Eta, esan bezala, ondoren arazo gehiago sortzen dira. Horregatik, konpromiso bat dugu kulturako ministroarekin eta ikako zuzendariarekin. Erabaki dugu hurrengo astean eseriko garela elkarrekin eta hitz egingo dugula zerri buruz, nola konpatibilizatu dezakegun eta nola aurkitu dezakegun dirua bi sistemak aldi bat berean eramateko. 100 milioi eurori buruz hitz egiten ari gara. Noski, diru kopuru garrantzitsua da, baina ez da adibidez Ogasun ministerioak bankuei ordandutako bezain bezala. Adibidez, Madrilgo autopistak ordaintzeko diru erabiltzen manejatzen dutela, radialak, eta diru hori behar zuten autopista horiek kudeatzeko. Guk ezin dugu estatura jun eta esan, dirua behar dugu eta aber zer egiten duten. Ez, hori dena erregulatuta dago legediaren bidez. Eta legedia bete egin behar da. Guk hau zuzenean esan nahi dugu eta kulturako ministroari esan diogu. Nahi dugu burujabeagoak izan, independenteagoak izan administraziotik. Nahi dugu Frantzia, Alemania edo iparraldeko herrialdetako sistemaren antza duen beste bat. Noski, estatuak hor paper garrantzitsua jokatzen du, baino ez dugu egunero edozer gauzari buruz hitz egiteko estatura gobernura jo. Gu ja helduak gara eta badugu esperientzia. Horrek animatzen gaitu jarraitzera eta indarra lortzera. Azkeneko hilabetetan esperientzia oso garrantzitsu bat bizi dugu, ze esperientzia Kataluniarena. Zentimo kultural deitu diogu aspaldi gauza horri. Azkenean lortu dute. Kataluniako gobernoak telekomunikazio enpresek zerga bat ordaintzea, zertarako zinema eta ikusentzunezkoa finantzatzeko Katalunian sortutakoa. Nire ustez, hori oso adibide ona da independenteago izateko bidean. Gu ari gara esaten beste herrialdetan bezala, nahi dugu sistema ekonomikoa eta sistema industriala argia izatea. Eta zertarako, inseguritate juridikoaz ez sufritzeko. Orain, Raimoni pasako diot hitza laister, eta berak kontatuko digu lege proposamen hori nola dijoan. Hala ere, hau esan nahi dizuet. Badaude familia batzuk, beren existentzia ministerioak diru laguntzoiek aurkitzen dituen edo ez, oso dependente direla, bere superbibentziarako. Askok eta askok beren kredituak ordaintzeko bere etxea abalean jarri behar izan dute. Bizi diren etxea.
etxe hori batzutan erortzen da eta bankuak bereganatzen du etxe hori. Izugarrizko drama sortzen da familia horietan eta bikoteak banatu egiten dira. Zergaitik, egin naiz dugun pelikulari garrantzi gehiago eman diegulako gure familia bizi den etxeari, baino. Beraz, niretzako oso garrantzitsuak dira ondorio horiek. Estatistikak baino garrantzitsuagoak dira historia horiek. Milesima batzuk jaisten baditugu Espainiako defizitak, hori niretzako ez da hain garrantzitsua. Raimoni hitza pasatu baino lehenago hitz batzuk esan nahiko nituzke. Eta benetan sinesten ditut hitz hauek. Kontabilitatea gizonarentzako dago egina eta ez alderantziz. Gizona esaten dutenean, gizona edo emakumea, gizakiari buruz hitz egiten ari naiz. Gizakiak ez daude kontabilitatearen mende eta berarentzako lan egiteko, baizik eta alderantziz. Kontabilitateak ekoizpenetxeei eta ekoizleei nahikoa eskaini behar die lan egiteko. Horregatik, Raimoni pasako diot hitza eta berak kontatuko digu finantziatzeari buruz egin dutena Katalunian. Katalunian orain oso momentu berezian gaude. Oso pozik gaude, zergaitik? Egun gutxiren barru, tasa hau ikusentzunezko tasari buruzko legea onartuko duelako. Gehiengoarengatik, gehiengoz irabazi zuen lege honek eta ja berretsi dute lege hori babestuko dutela. Horregatik, egun edo aste batzuen barru ja hori beteko da. Duela urte batzuk, hasi ginen proiektu hau prestatzen. Gauza horiek ez dira egun batetik bestera sortzen. Oso bide luzea izan da, baina espero dugu pena merezi izatea. 2008-2009 garren urtean murrizketa handiak gertatu ziren Katalunian eta Espainian, Europan bezala. Azkenean, kulturak beti da gehien sufritzen duen departamentua. Oso urte txarra izan zen eta murrizketa benetan handiak jasan behar izan genituen 2011 arte. Ekoizleek presidentearekin hitz egitera joan ginen. Esan genien oso egoera txarrean geudela. Gure irabazien egoerak, eta Kataluniako telebista bai, oso egoera txarrean geuden eta batez ere ikusten ondorengo urtetako aurre kontuak. Diruaren erdia jasotzen ari ginen. Esaten ziguten, bai, egoera txarra dela, baino bazegoela sinisten zutela gure sektorean. Eta esan ziguten proposamen sortzaile bat egiteko. Asko pentsatu genuen eta guk bagenekien pentsatu behar genuela zerbait dirua lortzeko ez zuzenean gobernuko aurrekontetatik, baizik eta beste iturrietatik. Beraz, hasi ginen pentsatzen nork nahi zuen ikusentzunezkoan dirua sartu. Beti ikusentzunezkoa esaten dugunean askotan zineari buruz pentsatzen dugu, baina telesai, dokumental eta animazioari buruz hitz egiten ari gara. Hasiera batean ez genuen zergarik proposatu nahi kontsumitzailea herritarrari zuzenean eragiteko.
kontsumitzaileak ja nahikoa zerga ordaintzen ditu. Eta gainera, esaten badiegu ikusentzunezkoari lagundu bartziela, normalean ez da oso arrakastatsua izaten. Beraz, pentsatu genuen, eta, konturatu ginen ondorengoaz. Azkeneko urteetatik, badira ekintzaile batzuk, ikusentzunari esker, diru asko ari direla egiten azkeneko urtean. Europarren negozioen ehuneko 70%ek jaisten dituzte internetetik Europako bertako ikusentzunezko materiala. Beraz, ekintzaileak uste genuen ekintzailetara jo bar genuela. Pirateriari buruz asko hitz egin da azkeneko urteetan. Min asko jasan izan dugu azkeneko urteetan ohitura txar honengatik. Beste herrialdeak mugitzen ari dira pirateria frenatzeko eta gure herrialdean oraindik ez dira ari neurriak hartzen. Beraz, guk pentsatzen genuen neurriak ez zuela herritarraren kontra joan behar, baizik eta guri lagundu behar zigula eta diru irabazten zuenak ordaindu behar zuela. Kulturako kontseiluarekin eta gobernuarekin lan egin dugu. Gauza hauek beti abantailak eta desabantailak dituzte, baina azkenean lortu dugu forma ematea honi guzti honi. Proposatu dugu tasa bat, zerga bat, datu lineako 20 zentimo ordaintzeko. Guk ez gaude hitz egiten telefono lineari buruz, adibidez, dago amona xar bat telefono batekin, berak ez du hori pagatu behar. Kasu horretan, operatzaileak, ekintzaileak, telefono zerbitzuak pagatu beharko luke. Hoiek, azken finean, telefonia operadore hoiek, irabazten dute diru gehien, eta beraiei 20 zentimoko tasa jarriko genioke. Neurri honi esker, urtero 21 milioi gehiago lortuko genituzke ikus-entzunezko sektorearentzako. Gu oso pozik gaude neurri honekin, baina hala ere ez genuke lehen urteetako bezain beste diru irabaziko. Aldi berean, gobernuak jarraituko luke inbertitzen eta 21 milioiko diru gehigarri hau izango genuke. Beraz, Kataluniako ekoizpen zentrua lortu dugu garrantzia izatea azken urteetan. Eta uste dugu lortuko dugula gure produkzio volumenarekin jarraitzen. Ordu batetan hemen beste prentsaurreko bat egongo da, beraz, esan nahi dugun guztia saiatuko gera konzentratzen. Ez daude pozik denarekin, noski gauza batzuk ondo daude eta beste batzuk ez hain ongi. Batzuetan oso kritikoak gara, oraindik ez ditugulako arazo guztiak konpondu, adibidez, zerga, 21%ko zergarena. Badirudi zerga hori ja ez dala jaitsiko. Zerga desgrabazioa buruz hitz egin nahi dut orain. Zinema eta ikusentzunezkoen reforma handi bat da, eta sustatzen jarraitu behar dugu. 3 milioiekin eta desgrabazio portzentaiarekin oraindik ez ditugu arazoak konpontzen. Eta beste bi gauza esan nahiko nituzke. Bat nik berandu bukatzeko utziko dut, eta bestea Carlos Juarezek aipatuko dizue. Gauza batzuk
gure esku daude, guk ere autokritika egin behar dugu. Asko kritikatzen zaigu beti Bartzelona eta Madril direlako ekoizle nagusiak. Baina esan beharra dago, Galizian, Andaluzian, Valentzian eta Euskal Herrian produkzio konzentrazio nagusiak ere badaude, eta horiek denek tarta esandakoaren zati bat hartzeko eskubidea dute. Beraz, Carloske kontatuko digu hau. Espainiako eta Euskal Herriko zinema ondo dago orain, 4 pelikula dauzkagu hemen lehiaketarako, baita 4 Sitgeserako ere. Hala ere, arrakasta honek ez duen beste zerikusirik finantziazioarekin. Pelikula asko kalitate handia dute eta inpaktu handiagoa izan zezaketen ikuslegoan, sustapen gehiago izan balute gobernutik. Eta hau kexa bat da Euskal Herritik lurraldetasunetik egindakoa. Espainiako zinea zentralizatua dago. Estatu azken finean herritarren multzo bat da eta denak parte hartzen dugu gure zergekin. Telebista publikoa dugu hemen gure autonomian. Berez, Eusko Jaurlaritzak gure sektorea eta telebista laguntzen du. Adibidez, Kimua da horren adibidea. Oskarretan ere izan genituen zuzendari batzuk hemengoak. Zuzendari hauen pelikula horiek ez dituzte sustatzen estatuko telebistek. Guk ikasketa bat egin dugu eta ikusi dugu estatuak soilik 20% parte hartzen duela lurraldetako ekoizpenetan. Pelikula bat egitea, berez zaila da ja Madrilen egiten baduzu. Ba, imaginatu Euskal Herritik egin nahi baduzu, askoz ez zailagoa da. Nik eskatu nahi dutuena da gure zinea estatuko ikuspuntu batetikan egiten uztea. Oraindik landu behar dugun gauza da ministerioarekin eta beste ekoizleekin. Hala ikusi dezakegu ze konponbide egon daitezken. Lehenengo aldia da hemen Televisión Española ez dagoena prentsaurreko honetan. Zergaitik gertatu da hau? Beno ba, orain hori aurkeztu nahiko nizueke. Televisión Española hemen mailan egongo balitz, gehiago kostatuko litzaidan hau esplikatzea. Gutako askok telebista pribatuaren iritsiera txalotzen dugu gure ekoizpen etxeetatikan edota telebista publikoan lan egiten badugu. Guk pentsatzen genuen sistema telebista publikoa eta pribatuarekin komplementatu behar zela. Nire ustez, guztiz inmorala da telebista publikoen egoera gure herrialdean. Hori aldatu behar da. Zergaitik, bestela, denona den ondare batekin bat akatuko dugu, soilik telebista pribatuaren duopolioaren interesak erako dalako. Guk inportantzia eman behar diogu arazo hori, zeren garrantzitsua da herritar bezala eta noski ekoizle bezala. Hau da, ezin ditugu telebista autonomikoak ia bankarrotan egon eta batez ere Televisión Española, hau da, publikoa. Urrengo hilabetetan nahi dut zuek mesedez
telebista publikoaren aldeko kanpainak egitea. Telebista publikoa herritar guztion ondarea da. Telebista publikoak kontuen, enpresa komertzialen kontuek konplimentatu behar ditu eta ezinezkoa da dagoen egoeran egotea eta dagoen baldintzak eukitzea. Orain esaten dugu, baino aspaldik pentsatzen dugu. Korporazioaren presidentea hemen egon izan balitz, lehengo urtean, seguraski ezan oso pozik egongo hau entzuteaz. Horrek zesan nahi du, telebista publikoa, telebizioen espainola ondo, gaiz oso perfektua dela? Ez da perfektua. Ez dago desastre batean, baino ez da perfektua. Teledeporte eren desagerpena eta ladosekin fusionatzearekin oso arduratuta gaude. Espainian, lados kate kultural bakarra da, non Espainiako eta Europako zinea botatzen den egunero. Eta orain, kirolak ere bota behar ditu programazio kulturalari orduak kenduz. Telebista publikoari eskatu nahi diogu lados kanaleko ordu kulturalak launon botatzea. Guk uste dugu, formula hori martxan jarri daitekeela, sistemak kultura ez despreziatzeko eta sistema pikutara ez joateko. Bestela, soilik iniziatiba komertziala duten kateak izango ditugu. Eta uste dugu gure proposamena aurrera eraman behar dela. Eta bigarren puntua. Adibidez, ezin dugu kongresu bat montatzeari buruz hitz egin, aldi berean Espainiako industriako agenteek, ekoizleek, bankuek, finantzatzaileek, pentsatzen dutenek, normalean ez dugunean gure artean hitz egiten. Ez dago jarraipeneko harreman bat gure artean. Guk proposamenak eskaintzen ditugu eta eskatzen dugu plataforma bat. Plataforma horretan, banatzaileek, ekoizleek, exhibitzaileek, telebista kateek, horiek denek parte hartzea plataforma horretan. Azken finean sisteman lan egiten dugun agente guztiek. Espainiako ikusentzuneko industriak arazo bat dauka. Kompetentzien banaketa. Kultura dago kulturan, tema ekonomikoak ogasunean, industria eta teknologiko gaiak industrian, arazo gai politikoak eta mediatikoak bizepresidentzian. Hori denak banatuta daude. Eta hortaz gain, historia hori ixten duen ezerrez ez dago. Beraz, ekimen bat aurrera ematen dugun bakoitzean, beti erdibidean gelditzen da. Proiektu bat dago, baino haziendak ez dio diru ematen telebistari. Azken finean, inoiz ez dugu bukatzen. Eta hori ezin da horrela izan. Eta honekin bukatu nahi dut, esaten didelako bukatu behar dudala. Galderarik? Zergait, telebizion espainola zergaitik hemen ez dagoen galdetu nahiko nuke. Hortaz gain, 32,5 milioi ogasuna jarri dituela esan duzu. Baina, guk 30 ditugu. Lehengo urteko konbokatoriako 3 milioi sobratu ziren. 2011ko pelikuletatik 2 milioi terdi sobratu ziren. Eta ikak hori aportatu zezaken 30 horiez gain. Hala, nahi genuen kalkulora iristeko laguntza gehiago dugu. Zuk 100 milioi buruz hitz egin duzu, Kolon jauna. Kulturako ministerioakin kontuak isteko 2013 eta
2014 dira, ala 2012koarekin ere juntatzen da 2012, 13 eta 14 sartzen da. Beraz, 100 milioi hortik kendu behar zaizkio esandako milioiak, bale. Eta hortaz gain jakin nahiko nuke ondorengoa. FAPAek babestuko du hurrengo larun batean egindako manifestuaren irakurketa? Berez, bai, baino ez dakigu manifestuak zer esango duen. Ez digute deitu, ez digute esplikatu nondik atera den ekimen hau. Noski guk egin genezake, baina berez hasieratik genuen ideia eta abuztuan hitz egin genuena zen ondorengoa. Industriako azati desberdinak eseri behar ginen, esertzeko eta gauzak konpontzen saiatzeko. Erabaki genuen askatasun gehiago genuela, nahi genuen gaiei buruz hitz egiteko. Eta orain beste prentsaurreko bat dugu ostegunean, orain osteralera pasa dela. Baino ez gaizki eramaten garelako. Interpreteak ez du galdera entzuten. Gogoeta bat egingo zenuten, pentsatuz, industria bankarrotan dago eta aldi berean esanez merkatuko kuotako urte hoberena dela. Zer pentsatu dezakezu egoera honetatik? Gogoeta simple bat. Kriterioak aldatu behar ditugu. Uste dut bidezkoagoa dela ikusleen zenbaki buruz hitz egitea rekaudazioari baino. Baino, are garrantzitsua da zinean inbertitu den diruari buruz hitz egitea. Eta beste baremoak aurkitzea gauza kombinatzeko. Adibidez, IKarekin hitz egiteko gai bat dugu, eta hori da katalogazioa. Lehengo urteko estatistiken arabera, 230 film ateratzen dira. Ez direnak, ekoizti direnak. Hori, alta ematen duzunean filmaketari buruz. Baina, kontuan hartu dezagun, ez dela berdina komertzialak izan nahi duten filmak, edo dokumentalak, edo minoriazko koprodukzioak. Diferentzia bat egon behar du horien guztien artean, zergaitik. Zeren komertzialak izan nahi duten filmak iristen diranean aretoetara, azkenean 50 direlako. Hori eztabaidatu beharko genuke. Aurten pozik gaude, herri zinema hori lortu dugulako. Ez da perfektua. Ez da formula magiko bat. Baina, hortaz gain, industriak arazo handiak ditu eta gobernuak lagundu behar digu horiek konpontzen. Batzuetan, kulturako ministerioa ez da departamentu hoberena industriai buruzko arazoak konpontzeko. Ramonek esan du krisi orokor bat dagoela. Televisión espainolako publizitateari buruz hitz egin du. Guk esaten dugu edozer motako zinea dugula. Pantailako kuotak azken finean 10-20 titulok markatzen dute. Hemen, Frantzian eta beste herrialdetan. Herri zinema orain egoera onean dago. Baina ez dugu soilik 30 izan eta denak herri zinema izatea. Zinemaldi honetako pelikula askok ez lirateke sartuko zinema mota horretan. Zinema komertziala, azken finean,
zenbait diru sarrera izatera konzentratuta dago. Baina, esan bezala, ezin dugu soilik zinema mota hori egin. Ezin ditugu 20-30 pelikula egin denak berdinak. Orain arte, telebista publikoek parte hartu dute beste motako pelikula horietan edota Hego Amerikako ekoizpenekin. 3 galdera ditut. Fapaeren egoerarekin da lehenengoa. Orain gobernuarekin hitz egin behar du. Beraz, galdetu nahiko nuke, Fapaek ondorengo dimisioengatik ze errepresentazio mota du. Eta zerbait egiten ari zaten hori konpontzeko. Bigarrena, telebista pribatuei egin diozuten eraso honi buruz galdetu nahi nizueke. Pelikula garrantzitsuenak Telecincok ekoitzi ditu. Badirudi arraroa dela pozik egotea eta aldi berean egin diren kritikak egitea. Adibidez, Mortadelo y Filemonek Antena 3 egin du. Eta 3. galdera gobernuaren elkarrizketarekin zerikusia du. Esan duzue amortizazioak sistema aldatu nahi duzuela. Esentzio fiskalen kontua ahaztu dugu ez. Eta ez bat dugu ahaztu, orduan zen puntuaino garrantzitsua da. Fapaek ze portzentai nahi du zerga esentzioa izatea. Lehenengo izan zen zenbaki bat, gero beste bat, orain gobernuak beste gauzatzuk esan ditu eta alda daitezke. Lehen urtean hemen datuak eman genituen. Batzorde mistoak ondorio batzuk atera zituen. Zerga desgrabazioak 30% baino txikiagoak ez izatea eskatu zen. Beste batzorde mistoaren parte hartzaileekin hori adostu zen, ez zala 25%koa baino txikiagoa izango, eta baina ez dute bete. Batzorde misto hortan ere beza jeistea pentsatu zen, eta ez da bete. 30% baino gehiago bete zen, beste herrialdekin alderatzeko. Konpromesua 25%koa izan zen, eta orain 18-20 aldean gaude. Uste dut pixka bat gaizki pentsatzen ari zarela. Fapaeren egoera ona da. Fapaek beste konfederazioak dituen arazo berdinak ditu, non gainera kontrajarriak diren interes batzuk dauden beren bazkideen artean. Fapaeren presidenteak zenbait kustio jarri zituen. Ondoren, arazoa daudenean, aurrez aurre jotzen dizute. Carlosek esan duen bezala, beste elkarteekin hitz egiten badugu, beti ez dugu berdina pentsatzen, horretarako eztabaidatzen dugu. Nik esango nuke bere egoera ona dela naiz eta noski noizbehinka kaleko kritikak entzuten ditugun. Hemen transkribatu didate eskubide guztia dutela joateko. Baina joan baino lehenago, mesedez, eser zaitezte hitz egiteko ze arazo dauden buruz. Irekita gaude hitz egiteko eta nahi dugu bueltatzea dimititu zuten pertsona horiek.
guretzako ez legoke ezer pozgarriagorik. Egunkarietan, familietan, enpresetan, diferentziak egoten dira, noski. Telebistaren kontuetara pasako naiz orain. Gu ez gaude erasotzen telebista pribatuetara. Ez. Guk beren pelikulen arrakasta onartzen dugu eta beren kanpainetak oso ondo egin dituztela esaten dugu. Pribatuan eta orain publikoan esaten dugu. Hori bai, beste arazoak sortzen dituzte. Pelikula batzuk sustapen volumen izugarria dute. Eta beste Espainiako filmek sustapen volumen hori gabe ezin dute besteak bezain komertzialak izan. Konparatzen ari naiz. Nire ustez, pelikula bat 700 kopiekin eta publizitate askorekin aurkezten bada, pertsonek pentsatzen dute, hau da ikusi behar den pelikula. Eta guri, postasuna ematen digu horrek, Espainiako zinema sustatzea. Hori bai, nik soilik esaten dut gure harremana ona dela. Baina, beraiek industriar erabili zuen, 80. urtean kanal horiek ateratzeko, kate horiek ateratzeko. Beraz, hori egin bazuten, orain telebista publikoreko estatus hori bultzatu beharko zuten. Ez barkatu kate publikoak atzetikan ibili. Gure ustez, 4 polo egon beharko lirateke Espainian. Antena 3, Telecinco, Canal Plus, Telefónica eta telebista publikoa, hau da, Televisión Española. Hori gabe, modeloari hanka bat falta zaio eta azken finean herritarrek sufrituko dute. Beraz, gobernuarekin elkarrizketatzean, telebista publikoari buruz hitz egin nahi du. Dena ez dago ondo telebista publikoan. Izugarrizko kaltea egin diote telebista publikoari. Horietako bat, adibidez, María Teresa Fernández de la Vegak egindako erreforma. Kirola eta esponsorizako programak laguntzea, baina horri debekatzea kulturari, hori izugarrekeria bat da. Guk hori konpondu nahi dugu. Hori konpondu behar dugu eta beste gauza batzuk ere, hala, Televisión Espainolak Espainiako zinea eta kultura kate pribatuen baldintza berdinetan promozionatzeko. Guk nahi dugu baldintza berdinak izatea telebista komertzialekin puntu konkretu batzuetan, eta ez egotea egoera defizitario batean. Telebista pribatuei buruzko apunte txiki bat egin nahi dut. Ekoizle independente eta telebista pribatuen sinbiosiari buruz. Produktore independenteak ezin izango luke karrera bat egin. Hitz egin ezagun 8 apellidos baskosi buruz adibidez. Ekoizpen independenteak Borjako Beaga, Koldo Zuazua gidoilariekin lan egin zuelako, egin izan zuen arrakasta. Ameriketako kontestuan ere berdina gertatzen da. Badakite elkarrekiko beharra dutela. Ez dugu konfrontazio bat sortu behar, baizik eta batak bestea behar du. Galdera bat eta azkena izango da, mesedez. Beno, galderarik ez dagoenez, bukatuko dugu eta mila esker hemen egoteagatik.